Kaixo denoi, nire aurreko bideoa nahiko bideo luzea izan zen, eta egia esan nahiko lan kostazitzaiten bideo egitea. Oso ondo pasa nun eta oso gustuano emaitzakin, baina, bideo luzea izan zen eta lan asko eskatu ziten. Eta horregatikan pentsatuet gaurko bideoa, aste hontako bideoa zerbait arinagoa izatea, erresagoa izatea. Eta okurritu zait, test oitako bat egitea edo quiz oitako bat, ez aurreko neginun bezala nire baiasa zeintzan deskubritzeko, baizik eta beste bat, badala emojien bitartez, BTS-en abestia zein dan asmatzen saiatzea. Nei gustatzen zait, beste sortzaile batzuk olako bideok egiten dituztenen, nik ez sekula alakoik egin, orduan, probatuko dut, eta ze muzateratzen da nau. Egia esan, ez dakit ze zailtasun maila daukan bideo honek, bila ibili naiz eta topatu deten bat aukeratu dut oso luzea iruditu ez zaitena. Ikusiko deu, ze muzateratzen dan. Ongi etorri. Guazen probatzea eta abertzea teatzean. Kuaderno bat hartu dut bai eta ez apuntatzeko abertzer asmatzen deten eta zerrez, bestela kontua galduko eta desastre. Hasiko naiz. Suposatzen dut bideoa gelditu gabe egin beharko dela berez, baina nik ikusten baldin baet gelditu beharra daukatela, gelditingo dut, lehenengoa ez dut kontatuko, ze bideo aukeratzeko garaien lehenengoa ikusi dut aber nola zan, ikusteko ea balio ziten edo ez. Orduan ez dut kontatuko, lehenengoa udalako film out ustez zala. Film out, hori azpian jarriko dut, bigarrengoa. Ok, eta dantza. Ok, dance. Dance, ok. Permission to dance. Permission to dance. Permission to dance, oso ondo. Urrengoa. Umea, ibili, on, boy, ez, old, life, life goes on, life goes on. Life goes on, life goes on, Ui, venga, ondo. Kitik bi. Laugarrena. You see, speak. Speak, no, You, me, look. A ver, join. You, see, eyes, voice. Speak yourself, ez hau ezagizin dan. Your eyes tell, ez deta besti hau ezautzen. Ez deta besti hau ezautzen. A ver, gero behiratukoet. Oso gaizki aiora. Fallo bat. A ver, Black Swan. Hau ja, bestia hau zoragarria da. Bestia hau mundiala da eta bere puesta en escena guztiak zoragarriak dira eta bere bideoklipa zoragarria da eta bere letra zoragarria da. Abesti honen oso fan, Black Swan. Noski baietz. Joder. Bideo hori ere zoragarria da. Egingo dut bideo bat nik uste Black Swani buruz. Venga, 6. Dream, star, sleep, stars. Hau, dreaming, stars, sleep. Hau, join. A ver, dream, no more dreams, ez ze bada dream. A ver, ez dakizin dan. Dream glow. Ez dakizin dan abesti hau. BTS Worldekoa. Oi, vale. 7, a ver. Love? Love punch? Love hate? Love and hate? Love... Ez dakit. Heartbeat. Heartbeat. Bale. Ez dute harrapatu emoji kombinazioa. Boy with love. Edo boy in love? Boy with love? Nola da? Boy in love? Boy with love. Boy with love. Boy in love. Kasuen. Bale, baina jalsirekin daukatena boy with love da, ez? Horrek ere balioko zun. A ver, behatzi. Mic drop.
Mic drop, seguru. Urtantarena ez duen oso ondo asmatuko, baino mic drop, bai, hau bai da, fijo. Abesti haure brutala da, zema busa zaiten. Bai. Eta dantza, bestian dantza, koreoa. Venga, 10. Ez nijoa gaizki, venga, bueno, ez nijoa gaizki. A, U, T, R, B, O, T, alfabeto da? Alfabet izeneko abesti badaukate? Ature, bo, tu... Ba, alfabet izeneko abestiren bat euki barko dute, edo letters? Ez dakit. Ah, no me jodas, baina hoi ez da emojiekin jolastea. Jo. Hau trampa iruditzen zait. Ez ezkon apuntatuko ez, baina trampa iruditzen zait. Hoi ez da emojiekin jolastea. Joder. Vale. Bale, hori txaleko salbabidas da? Save me? Save me bada besti bat? Eta horrek txaleko bat ematen du? Ba, save me. We are bulletproof! Bo! Jo! Blood, sweat and tears. Blood, sweat and tears. Odola, izerdia eta malkoak. Bai. Hau seguru. Hoxe baiet. Ea, urrengoa. 13 nere zenbakia. Venga, hau asmatu behar dut, Save me. Hau bai, hau hain bada save me. Save ikur maravilloso hori. Ai, disketea, jo, kasetea deitu behar nion horri baino ez disketea da. Save me. Save me. Bai. Begi bat, ai, eta hori muñeka bada. Idol? Idol? Ah, idol! Joe! Vale, ondo, idol. Hostia, ona. Que guai. Ez dut arrapatu, baina altun esan da zentzu daukigu. Ondo, venga, vamos garrena. Stop. Stop dreaming. No dreams, no dreams, no dreams. No dreams. No more dream. Txoin, no more dream. Gaizki esan detela. No more dream. Garaiz. No dreams ez no more dream. Vale, eskerrak. Ai, bantan gaztetxok. One day? This day? Martxoako 21 zerbait da? Spring day? Just one day. Oh, martxoa, spring da. Just one day, ez. Hau ez ezko izan da. Urtari batxoa martxoa atza spring, ez? Bai, bueno, berdin dio. Egg, man? Egg ez pan, ampanaman. Seguro. Abesti hau ere mundiala da. Abesti hau brutala da. Ampanaman. Bueno, ampanman, gaizki esan dut, baina ontzat hartzen dut, zebeti ampanaman esaten dut, baina anpanman da, baina ampanaman esaten dut beti. Baina nere buruari barkatzen diot eta baiezko bezala hartuko dut. Hor sentitu naiz pixka bat, jin, alpaka parka esan nahien, ampanaman, pampan. Bueno, aurrea. 18. DNA. Esta DNA. Hau erresa da. Ze abesti hona dan DNA. Eta aurreko bideon esaten duten bezala, J-Hopen demoa ere, DNA-ena, brutala da, eta egin barko lukete, abesti hori ofizialki atera, eta J-Hopek ofizialki dantzatu. Ja, bueno, DNA. Nice. Venga, aurrengoa. Future, Snow, edo Guess, Snow, Magic, Snow, hau ez dakit zer dan, Ball, Snow, Winter, ez dakit. Crystal Snow, abesti hau ez dut ezagutzen.
hogei. Azkena. Azkena da. Ai. Txoen, gelditingoen nerviosa nago. Landare bat, txito bat, edo Jimin, ez dakitera zer den, eta martxoko 21 bat. Osea, day, hau bai izango da Spring Day? Ez da Spring Day izango. Ez dakit zein dan. Tree, it's not a tree, vegetable, I don't know, flower. Jo, ez dakit zein dan. A ber. Spring Day? Baina zergatik agertzen da txitoa? Txitoan ez dut ulertzen. A ber, baina esan dut. Kontutan hartukoet. Baiezko bezala hartukoet, ze leno baterena, ez zait bateren justu iruditu, orduan Spring Day esan dut, eta baiezko bezala hartuko dut. Bale, kontatu ingoet, bueno, baiezkoak irabazi du, aber zenbat. Bale, 11 baiezko, 8 ezezko, eta lehenengo bat hori ez detena kontatzen, hasieran ikusi detelako bideoa nola zan zehatzeko, ikusteko. 11 eta 8, ostras, nahiko justu, uste nun hobete biliko nitzala egia esan, eta harritu nauten izen batzuk ere egon dia. Oain apuntatuko ditut izen horiek zeintzuk izan dian, ze ez dakizkit zein dian abesti horiek, igual entzundakoan konturatzen naiz, baino izena ikusita batzukin ez naiz konturatu, beste batzukin bai, bater bezala amorrazio handia eman ditez konturatzea hori zala, ze esan bezala, zian emojiak, ez zuen emoji funtzioa betetzen horrek, letrak zian. Baina, bueno, berdin dio, gustatu zait quiz bat egitea, behintzat aprobatu dut, nahiko aprobatu justua izan da, eskerrak ez dutela suspenditu, ze, lako lehenengo bideoa suspenditzea tristea iruditzen zait. Eta, bueno, nik uste mendikan aurrea besteren bat ere egingo detela. Hola, zailtasunez pixka bat igota edo luzeagoren batekin, aukera gehiago dauzkan beste bideo batekin, baino oraingoz behintzat, honekin pozik. Zuek ere nerekin batean baldin badezue testa eta emaitzak jarri nahi baldin badituzue komentariotan, ongietorriak izango dira. Nei baino beto atera baldin bazaizue, utzi lasai komentariotan, eta oso gaizki atera baldin bazaizue, ez jarri, eta jazta. Eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio! Anpanman da, baina anpanaman esaten dut beti. Anpanaman, pan.